Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi. Egiarekin topaketak egitarauarekin jarraituz, ondoren gutunak amandrei eta musika izango dugu. Arrasatearrei, Natirroak, Florentzia Olazagoitiari eta Egoi Etxartek Pilar Berezibarri. Ondoren, Maite Aristegik, Angio Zargo Alejandra Zarraoari. Irati Erostarbe izango dugu txeloarekin. Eta atzaldeon eta eskarrik asko etortzean gaitik. Kaixo, Mama Florentzi. Mama, creo que todos los que están hoy con nosotras conocen tu historia, pero por si acaso vamos a volver a repetirla muy escuetamente. Fuiste una mujer socialista republicana, civil, asesinada. Estabas embarazada de 5 meses y ibas a cumplir 39 años cuando un día como hoy, 26 de septiembre de 1936, la Guardia Civil te detuvo con la excusa de que una persona de Mondragón te había denunciado. Tenías 3 hijos, el mayor mi aitá, Eduardo. Estaba contigo en el momento de la detención. Tenía 10 años, 10 añitos, y los requetés lo secuestraron. Se lo llevaron al frente con ellos. Lo tuvieron 3 años y medio en la guerra. ¿Quién le denunció? ¿Quiénes te asesinaron? ¿Tuviste miedo? Hubo muchas detenciones esos días y sabemos que los últimos días los pasaste en la escuela de Oyarzún. Estabas con María Areitio, Francisca Ollanguren, Paula Mújica. Quizás pensasteis que tendrían piedad y que no se atreverían a matarte por estar embarazada. Sí, claro que sí, se atrevieron. A ti y a ellas. ¿De qué hablasteis los últimos momentos? Me consuela pensar que entre vosotras os consolasteis, os disteis fuerza. Hace poco un amigo me preguntó: Nati, ¿cómo se rompe el silencio? Ese silencio que os fue impuesto desde el miedo. Y yo le contesté, contando lo que sabemos. En mi caso, contando tu historia, mamá, la tuya y la de otras muchas personas que, como a ti, asesinaron con una impunidad bestial. Aquel golpe de Estado primero os robó los sueños, luego os cegó la vida. Nadie amparó a vuestras familias. Y por si fuera poco, os robaron hasta el duelo. Su prohibición fue expresa. Fuisteis formales y cumplisteis. Simplemente era instinto de supervivencia. Todavía hoy nos dicen que eso ocurrió hace muchos años y que lo mejor para curar heridas es olvidar.
Y yo les respondo, sí. Yo quiero cerrar mis heridas, pero para ello necesito conocer la verdad. Quiero conocer tu historia completa, quién y por qué te denunció. Quiero justicia, que te identifiquen. La exhumación de la fosa de Oyarzún fue el 17 de septiembre del 2021. Y como sabes, estuve presente. Fue muy duro. Pero no voy a engañarme. Fui una ingenua al pensar que ya estaba, que ya podría decirte, tras haber sido identificada, descansa, mamá. Veía una posibilidad de cerrar una de las puertas que tengo abiertas, pero no ha sido así. Continúo reclamándote a mamá, sí, tanto a ti como a esas otras 26 personas que te acompañan todavía hoy en el cementerio de Oyarzún, 5 de ellas mujeres. Y sí, sí lo vamos a conseguir. Tú conoces cómo ha sido este proceso y a los que hoy nos escuchan vamos a decirles que en otro momento les contaremos los detalles de la fosa de Oyarzún y la ayuda que hemos tenido por parte de Gogora. Pensamos que lo ocurrido tiene una parte política, pero es largo de contar. Solamente como adelanto les diremos que había un retraso en identificaciones genéticas, ADNs importantísimas, pero que los arqueólogos han tocado con sus manos vuestras historias. Pero los laboratorios no consiguen poneros nombre y apellido. Hoy esos huesos nos recuerdan el horror de una matanza con final terrible. Esa es una imagen que una y otra vez está en mi memoria. Quizás por eso me he convertido en una buscadora de identificaciones, no solo la tuya, también me importan los otros, esos que te han acompañado durante tantos años. Pero claro, esta también es una manera muy eficaz de silencio, de silenciar los crímenes de lesa humanidad. Todas las personas que estáis en la fosa de Oyarzún sois civiles. La verdad de lo que os hicieron no puede continuar siendo manipulada. No os pueden tratar como si no hubieseis existido. No nos pueden obligar a perdonar, a conciliarnos con el Estado. Nos causaron mucho daño. En junio de este año recibí del Gobierno de España, ya sabes que lo habíamos solicitado, un documento de reconocimiento donde dice textualmente que tienes derecho a obtener la reparación moral y recuperación de tu memoria personal, familiar y colectiva. Te consideran víctima. Ojo, solamente es un papel, sin más. Y ellos siguen metiendo la basura debajo de la alfombra. Pero conseguiremos lo que nos corresponde. No basta un documento para aparentar humanidad. Deben y tienen que cumplir con sus obligaciones como Estado y actuar consecuentemente. Deben de tener respeto y garantizar los derechos humanos de los que, como tú, fuisteis víctimas. El derecho a saber la verdad quizás sería una manera de comenzar a vivir mejor,
con más calma de la que hemos tenido hasta ahora. Tu historia y las de otros fueron calladas, enterradas por el régimen de Franco, con total impunidad. Se han burlado de nosotras y nuestra voz sigue molestando a los herederos de aquel régimen que dinamitó la democracia. Y así me encuentro, queriendo cerrar heridas y aceptando que yo también pertenezco a la generación del silencio. A Mama Florenzi, tú y yo continuaremos hablando, compartiendo, riéndonos y cabreándonos juntas. Es nuestro destino. Y como no me puedo despedir, pues aquí continuaré siempre cerca, muy cerca de ti. Qué pena no haberte conocido, no haberte disfrutado. Mususha, Mama. Pilar Maitea. Juan Ramonek eskatu dit gutun hau idaztea. Badakizu nor den Juan Ramon. Sarritan nola egoten zen zurekin Aitor, Donibaneko egongelan ala sukaldean, argazkietan zeudenak identifikatzen. Aitorrek gero, intxorta 1937ko lagunei ematen zizkien izen horiek, dena txukun jasotzeko. Galdera da, zer gogoratu behar dugu gaur, Pilar? Zu gogoan zaitugunean. Esan nahi dut, zu izan zinela neskatila bat, txakur txiki baten truke zinera joaten zena eta txokolate busketa erdi bat erosten zuena. Zu izan zinela ikasle biteria eskoletan. Eta izan zinela Union Zerrajerako Ziriakoren alaba eta Luxioren arreba. Zuk maite zenuela dantzaldia ikustea eta futbol partida. Zuk gorroto zenuela Guardia Zibila Urtzarotik Zartzarora. Zu izan zinen, 1934tik aurrera, Debagoieneko klase borrokaren eta errepresioaren lekuko. 1936tik aurrera gerraren, heriotzaren, ezinezko erresistentziaren ikusle. Eta gero, joan zinen Iruñeko Merced karrikara, Ijitoen karrikara, Emilianorekin, eta izan zinen ama, naiz eta erditzera, makatzenara itzuli zinen, semeak Arrasaten jaio zitezen. Eta maite zenuen irakurtzea Arrasate pres eta egin, baina bereziki maite zenuen Agatha Christie eta Sherlock Holmes, Lauaxeta eta Gabriel Aresti. Eta maite zenituen filmak eta telesail poliziakoak, detektibeenak. Baina zer gogoratu behar dugu gaur, Pilar? Ze Pilar gogoratu behar dugu? Union Zerrajerako nagusiek zapaltzen zuten Arrasate hartako neskatila, Imenasak zapaltzen zuen Iruñerri hartako emakume heldua, gerra ezagutu zuen gaztea, Iruñean euskarazko mezetara zijoan, baina okupatutako gaztetxeen alde zegoen Andrezarra. Ez, Pilar. Gure lana orain beste bat izan behar da. Esan nahi dut, zuk bagauzkazula, banaukazula. Kontzientzia argi izango dudan egunera arte, oroituko ditut Juan Berezibar Ormazabal, Luxio Berezibar Ormazabal eta Eusebio Berezibar Otadui Dragoiak, Juventudes Socialistas Unificadas, JSUko kideak.
Kontzientzia argi izango dudan egunera arte gogoratuko dut Amadeo Berezibar Aspe, Bartzelonara ies joan zena, eta han faxista italiarren hegazkinek bombardatuta hil zena. Kontzientzia argi dudan arte gogoratuko ditut Roman Berezibar Ormazabal eta haren emazte Franziska Ojanguren Iribe Campos epaiketarik gabe erail zituztenak. Kontzientzia argi dudan arte gogoratuko dut Unión Cerrajeratik kaleratu zituztela Maria Berezibar Ormazabal, Maria Juana Berezibar Ormazabal, Bittor Berezibar Ormazabal, Xexili Berezibar Ormazabal, Gabriela Berezibar Ormazabal, eta zure aita Siriako Berezibar Aspe, eta zure neba Luxio Berezibar, lehenago hileko gudaria. Baina hori ez da kontua. Kontua ez da nola gogoratu gogoratzen ditugunak. Baizik eta nola gogoratu inork gogoratzen ez dituenak. Kontua da nork gogoratuko dituen ondorengorik izan ez zituztenak. Nork berreraikiko dituen bizitza horiek. Eta ez izen soil bat bezala. Persona bat ez da izen bat. Persona bat ez da dokumentu bat. Persona bat ez da omenaldi bat. Persona bat ez da jaiotza eta eriotza data baten arteko sekuentzia bat. Horregatik, hildakoen zerrendak ikusten ditudanean, eta berdin dit arrasaten, ala Larraineko hilerrian, ala Palestinarren aldeko ekitaldi batean, ala Manchesterreko udaletxe barruan Brigada Internazionalei jarritako plakan, amorrua sentitzen dut. Bi arrazoirengatik. Bata. Errepresioa jasan dutenak arrazoi politikoengatik zigortzen dira. Eta beraz, publikoki gogoratzen ditugunean, ezinbestekoa da dimentsio horri zentraltasuna ematea. Baina bestetik, ezin ditugu hildo politiko jakin bateko kide soil gisa gogoratu. Hil, ala zigortu zituzten pertsona horiek, dimentsio personal desberdina zituzten. Desberdin hitz egiten zuten, desberdin isiltzen ziren, desberdin janzten ziren, eta desberdin jaten zuten, eta desberdin maite zuten. Karl Marxek hau idatzi zuen Luis Bonaparteren Brumairearen 18an. Gizakiek beren historia egiten dute, baina ez nahi bezala, arbitrarioki, berek aukeratutako zirkunstantzietan, baizik eta lehenik ere badauden zirkunstantzietan. Hildako belaunaldien tradizioa, mamu bat bezain astuna da, bizirik daudenen garunean. Eta itxuraz, egoera eta beren burua aldatzen ari direnean ere, ordura arte existitzen etzena lortzeko, krisi iraultzaileko garaietan hain justu, iraganeko espirituei egiten diete haietaz baliatzeko. Haien izenak, borroka esloganak eta arropak hartu, eta jantzi beneragarri eta hizkuntza ulergaitzaiek baliaturik historia unibertsalaren eszena berria antzesteko. Uste dut, existitzen ez dena lortzeko, ezinbestekoa dela, Marxek deskribatzen duenaren kontzientzia izatea. Uste dut, iraganeko espirituei deitu behar diegula, Pilar. Zuk, zure amonak eta zure amonen aurrekoak aipatzen zenituen bezala, hitz egiteko klase zapalkuntzaz, euskaldun izateaz, hitz egiteko emakumeak menosten zituzten gizonez, hitz egiteko jakintza mespretxatzen zutenez, hitz egiteko txutxumutxuan bizi zen jende miserableaz. Lerro hauek prestatzen ari nintzela, etxeko liburuei begira, sarritan egin dut topo zureak ziren horiekin. Baina Paul Valeriz ez genuen behin ere hitz egin, Pilar. Horregatik, gaur, azaroan azalduko dizudan zerbaitengatik, Itsasegierria poemako azken bertsoetako batzuk irakurriko dizkizut agur gisa. Haizea altxatzen da. Bizitzen saiatu behar gara. Aire zabalak nire liburua ireki eta ixten du. Hauts bilakatutako uina arroketatik irteten ausartzen da.
zoazte egan, orrialde liluratuok. Gora dragoiak! Gora mendigoizaleak! Gora palestinar erresistentzia! Atzaldeon. Amama, isa 80 urte hortxe, Elorrixoko gazetan, intxortapian, bihotza eten jatzunetik. Basarriko bakia tala itxasuna, bomba hotz eta tiruen burrundariak sartatu zotzuenetik. Zure bizitzan, zulo beltz bat ahonditzen hasi zanetik. Felipe, seme gazte lerdena, goizeko intzetan, agur ama, gudari noia frontera, agurtu zinuanetik. Jose, nerabia oindio, fasistek sorotik injarre zeruaten ikusi zinuanetik. Geixau ez ikusteko, ez bata eta ez bestia. Hirugarrena, tio Anton, buelta uzan bai, frontetik. Baina etzan ja gudari joandako Anton aura. Antiaereuen burrumbia, metrailan usainak betirako izango zitsuan, burmunian danbaka. Handik aurrera, danak sorotzat zauken. Gerrian, segiak moztutako 3 bizitza. Eta minan minez, amama, zure matraietan bera zabaldutako negarbidiak. Negarran negarrez, begitsuak estututa, beste tristura zatitxoik sartzen ez lagatzeko ero. Eta gure beginin itxan hiltzatuta, errurik ez daukanan, zure begirada errukitsua. Zure eskuetako rosaixuan bolatxuak beste erantzun bariko galdera. Gazetako baserritxua, gazako franja, tanto dun buruko painolua, lore gorridun jijaba, abarka galtzak, narruzko sandaliak, lurra bizitza oinarri. Gernika, Gaza, Mariupol, Yemen, Libano, Kongo, hainbeste zapalkuntza eta gerralekuko ama eta amandrien begirada arantzatsuak antzeko. Barrua erretzen daben minak berditutako tristura amairi gabeko begiradak. Odoldutako hilotza besarkatzean begixen garrasi isila lasgarrixa. Sarri zabela egurtziz, laister jaioko dena lastanduz, baina itxaropen barik. Denporia baino lehen erailgo daben susmo krudelaz. Zuka mama hoixe bezinuan izan. Eraildako semien gorpuak ezin bezarkatu, ezin agurtu behin. Eta bi zangazulon irudixak burua zulatzen eta zulatzen, animia kuskurtzeraino. Eta tiruak isildu orduko, gozian atzaparretatik librau biharra. Umiak oskortu orduko, isa altzotik arrankauta, beste 5 seme alaba, 11 urtekin, inguruko herritxara, morroi ero krisada. Gerratiak, gerra hostiak lapurtutako umiak. Bai, zu joan zeinan, amama, fusilotzek eta goziak lehertutako bizitzia arrastaka aurrera eruan da. Ze undio, beste 3 txiki, eta gizon ez oso goxua inguruan. Eta zu beti goxo, beti duin, baina galderak aldian. Altxamendu fasistia, gerria piztu zebenen erra gorrotua ulertu ezin ja. Zeinek, zetako, bakian dagona ze haitxik ez bakian laga.
baina gerra sortzaileen gorrotuak ez dauka maieraik. Berriz da berriz min hau amama. Herri osuak odolustuta lurra, etorkizuna erraustuta. Mundua hortxe pantailetatik ikusgai, izara zuri batian batuta, hainbat zauri hilgarri handa hemen, odol jarixoeten barian. Eta odol tantak danon bizitzak, zipristen joarren gu nora begira. Ze leize zulotan galdu da boteretsuen animia. Metrailian aginkadak narruazala erreta, munduan arnazia eteteraino, zela segiu geinke, egunero, normal, aurrera. Mundu zakarronen oskolan azpixan, ba ete ba, sentitzen daben barrukalde bat. Mundua zutan eta gu epeltxo. 2 urte behar izan dia gero genozidio izena jartzeko. Ze gerra sortzaileen diru goziak ez dauka etenik amama. Delirio imperialistak ez dauka mugaik. Ze begirada odoltzu zeukan, eta dauka, sabela bombaz beteta daroian hegazkin gidarixak. Garbiketa etnikoa burutzen diarduen txerrenak. Azurra eta azala goziak hilda darenen katilura bombak jaurtitzen dituanak. Beso edo hankak moztuta ospital miserablietan darenen oietaraino tankiak sartzen dituanak. Oindio, amets urri batzuk eitzeko dituzten eskola edo errefugisuak txikitzen dituanak. Keia baino ez dagon hilarrixan, eraitsitako bizitza hondakinen artean kolonialismo inmobiliarisua sinatzen daben monstruak. Zu asko ikusitzakoa za mama, asko sufridutakoa, eta herri haube asko sufridutakoa. Baina animalisen artean, ba ete dago, basapistirik alakoik egingo lukienik. Eta Euskal Herriko industrian etorkizuna armagintzan dagola dinuanak, genozidioakin negozioa nahi dabenak, azken 10 urtetan industria militarra hirukoiztia bultzatu dabenak, nora begira dago kafen tranbia, zeri apuntatzen zedarriaken fusila. Beste bizitza eta lan aukeraik espalego bezala, irabazixen, diru hotzan begiradia, basapisti gozetixena. Zela armagabetu boteretsuen begiradia, merkatuan bulkadia. Ez ete dou ezer ikasi amama, zuen hainbeste urtetako sufrimentutik. Bakoitza bere lurrian aske hasi eta bizitzeko eskubideaz. Zure esana da, mama, bakia ez don diruakin pagatzen, Justizia eta giza eskubidea ez da gure hitza. Ze oinbe, herrixan salaketiak eta elkartasunai esker, diardugu elefante izugarrixa pixkat mugiarazten. Eta impunitate horrekin bizi izan dienak genozidioa ez rekonozitzen. Eta amama Felipe, tio Felipe, Gernikako kanposantuko hobi komunian larrosa bat eskaintzeko aukeria izan ginuan, oindala gutxi. Jose, badakigu erorien Araneko zulo umel bateko 100 kapalen artean antxe dagola. Beste hainbat eraildako gazten ezurren artean. Zaila izango da aurkitzia amama eta atxedena eta gurra emotia. Baina zailagoa zure mina erreparatzia, amama. Hoixe ba, zure eta gure begiradia, gertautakoak ahaztu barik, gu zuen oroimena garelako. Eta gu, bakian betaurrekoa jantzitza, kaliak duintxasunez betez, eta einbia da benei eginaraziz, hitzez, musikaz, lorez, banderaz, pankartaz, kantaz, bustin egur eta burdinez, marrasten, lantzen zeiduko dugu, justizia etorkizun bat marrastu arte. Muxu bat, amama.